Aupa, arratsaldeon, gaurko hitza muga izango da. Mugan dantzan ibiliko garelako, batetik bestera. Izan ere, non dago muga, zerua eta infernuaren artean. Ze batzutan, zerua dela uste duguna, gero infernu ere bihurtu daiteke eta bertako sugarretan kiskali. Non dago muga, azken finean, komedia eta dramaren artean edo maitasuna eta gorrotoaren artean, ezta? Ze batzuetan parrez abia garaitezke, baina gero bukaeran negarrez bukatu. Hori du, ezta? Maitasunak bukatzen denean, akabo, ze hasi bai polit-polita hasten da, baina gero bukatzerako orduan izaten ditugu komediak, ezta? Muga zeharkatzea batzuetan ez da guk gerorrek nahita egindako zerbait, baina beste batzutan bai, batzuk lanbide ere bihurtu dutelako muga zeharkatze hori. Gaueko lana arituko gara gaur, besteak beste gonbidatuetako bat hain zuzen ere, Ruben Ruizek liburu horixe bera idatzi duelako, ezta? Beti mugan, liburu horretaz ariko gara, gazte konpainiakoak ere etorriko zaizkigu, beraiek oraintxe estreinatuko dutelako asteburu honetan Antzezlan dotorea, Divina Tragedia, komedia madarikatua izenekoa, horren gainean ere arituko gara, eta Marina Landak badakizue musika izaten duela ahotan, eta gaur hain zuzen ere maitasun istorio bat bukatzen denean hori kantura nola eramaten dugun. Pentsatuko duzu, ezta? Aitzakia nondik datorren. Gogoratu gure helbideak zeintzuk diren. Txiolandian, itzokei, bekomarra EITB eta poskontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta atariko aborobiltzeko mugazari bagara, bada talde bat mugan izenekoa, idoiarekin batera, fit, orain horrela esan berbaitzaile dueto edo bikote hoiei, bat egin dute, eta hemen ari gara ezta, zubiak eta zauriak, alde bat eta beste bat uztartzeko zubiak egoki izango dira, baina zauriak ere hor daudenik ezin ahaztuko dugu, eta horixe bakantua. Zenbat zubi, hainbat zauri. Ba, hortxe asmakizuna, eta ea asmatzen dugun izenburua behar bezala esaten, ze badirudi trampa duela, eta orain ikusiko dugu trampa norainokoa den, Divina Tragedia, komedia madarikatua. Zer izango da, ba, erderaz divinoa eta ederra dela eta madarikatua berrez euskaraz, batek daki, ze jolasean ariko gara, batean eta bestearen artean, esan dizuet, ezta, zerua eta infernua agintea eta zapaldutakoa. Eta guzti hori humorez hartzen baduzu, eta gazte konpainiak berezkoa duen talentuarekin, ba hortxe emaitza ikusi nahi duenak, asteburuan izango du hitzordua Pabellon 6-en, baina gaur hemen zizkamizka bat aurrekari txiki bat izango dugu. Luis Michelena, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eta Zigi Dogerti, ez? Abizena zaitzundu esan dudan. Baina, halaxe, eskerrik asko zuri ere etortzeagatik. Orain galdetuko nizueke zeintzuk zareten, baina ez dakit ba, erantzun garbirik ere nola etzenuketen izango, gauz bat egingo dugu. Ezer baino lehen eta primizian badaukagunez, hementxe Antzezlanaren aurrera pentso bat. Tenemos que salvar a todos esos pobres pecadores. Jesús domine. Eta Biblia? Literatura merkea, sensazionalismo hutsa. Y Jesucristo, nuestro Señor. ¡Se resiste a hablar, comandante! Jesús domine. ¡Cristo, ten piedad! Por todos esos niños que son expulsados en Asia. ¡Cristo, ten piedad! Está Gunechi, Satanás eta bereta rakakaba tu arte! Jesús domine.
Argi dagoena da, infernura joateko moduan gaudela, ze bertan guztiekin sartu zarete. Jesus Domine entzuten dugu, Jainkoa, utzi alduzu, baina zuen hortxe jo mugatik kanpo. Uste dut ez. Gino gutxi libratu da, ezta? Bai, pixka denari zuzendu gara, eta bueno, hor dago gauza. Hor dago gauza, ezta? Bai. Zigido Gerti, zu gorentxe ikusten ari denak, bakarren batek esango du. Nire aurpegia ezaguna egiten zait, badakizu, Goenkalen ere urte asko eman ditu etxe honetan telesaiak ez, eta zu antxe agertu zinen, benetan gainera deigarria izan zen zure agerpena. Bai, Milena, hori da, bai. Oraindik akordatzen ez danari, baina geroztik ere makina bat lan egindakoa bazara, beste antzertin ikasketak ere bukatu zenituelako, ez da 2020 urtean, zeure proiektu ere gauzatu duzu, pixka gorputza adierazpideak eta horiek danak kontutan hartuta, ez? Eta bide horretatik ari zarela lantzen. Bai, hori da, nire lehen pausotxoak Goenkalen eman dituen, txikitan, eta bueno, hortikan aurrera beti egon naiz antzerkiari, bai dantzari, eta aldenean ere telebistari lotuta, ezta? Orduan, bai, beti izan dut grin hori gorputzetik lantzekoa, orduan, bueno. Eta orain heldu zara Gazte Konpainiara, orain hariko gara horretaz, Gazte Konpainiak azken finean helburu hori ere baduelako, ez da? Bai, hori da. Ikasten ari zareten, edo ikasketak bukatu berri dituzuenen, ze hori da zure kasua, Luis, ez? Oraintxe bukatzekotan, dantzertin ari zara zu ere ikasten, zu ere ikusi izan zaitugu, telebistan ere, ez? Eskisitoa edo nola zinen ez? Puntillosoa, intensitoaren papera eta egiten zenuen. Eskisitoa ere bazara dana, ez? Behin hasita, ez? Prezio berean. Zuk zer horrek ere metro kuadrokarekin eta ere izan dituzu lanak, ezta? Ikusi izan ditugu bertan ere, ikusentzunezkoetan eta aldenetan, ez? Eta orduan, Gazte Konpainiak orain ematen dizue aukera, holakoxe proiektu bat martxan jartzeko. Eta proiektu hau da gaur onaino ekarri gaituena, esan dut. Divina Tragedia, komedia madarikatua. Izenburuari erreparatuta argi geratzen da, tragediatik eta komediatik izango duela. Eta hori aktore batentzat zer da, erronka bikoitza, ze karo, egin behar duzue parra eginarazi eta negar eginarazi ere bai. Alde horretatik bai, saioak esaten digula. Ez espero inoiz publikoan barriak. Zer hori da ez, azkenean komedia behare oso subjetiboa da, pertsonan arabera, eta ordu nahi esaten hau, drama. Drama. Jendeak erabakitzea tragedia den edo komedia den, ez? Karo, hori da, azkarra izatea, saioa zuzendaria da ez dugu esan, gaur etortzerik ez du izan lanez gainezka dagoelako, etortzekoa bazen ere. Baina, karo, ari naiz pentsatzen, zuk esan zuna, txisteren zaiz zaudenean, edo feedback horren zaiz zaudenean, txisterenean, ez bada iristen, orduan jakezkatu egiten zara, zer esan duzu, ostras, hemen parre egin behar zuten eta ez dute egin, akabo. Drama baldin bada, norberak nola barrurako bizi duen normalean drama, ez? Baldin eta negarrik egiten ez badu behintzat, horre behintzat, erantzuna inkognitan geratzen denez, bueno, gaitz erdi, ez? Bai, hori da, zenean, komedia egiten zunean, beti lotzen da parrakin, ez? Eta orduan parrik ez baldin badago, frakasua da. Bino, bueno, gero izan daiteke guztiz kontrakoa. Eta batian ez parre ikentzun, eta antzazena bukatzean, batian etortzen norbait, eta bua. Claro. Super divertigarria iruditu dira. Ze parre zailekoak garenok, ze ni ere zakuertan sartuko naiz, parre egite nola erreztasuna handirik ez dugunok nahiago dugu, irripartxo bat egin eta barrutik pentsatzearena. Bueno, ez, sensazio hori ere ez da makala, ez, barruan daukazunean, zeira, hori, ez, igual kanpora atera gabe, baino... Bai, eta bueno, hori beti gertatzen da, Luisek adierazten duen moduan, komedia oso subjetiboa da, eta batzuen dago komedia pertsonai baten tragedia absolutoan, eta beste batzuentzako dago beste momentu batean. Orduan, ez dakizu beti, komedia zehazki non egongo den mundu guztiontzako, ez da? Ze parre egiterakoan ere jakin behar da, zertaz ari garen parre egiten. Claro. Eta gauza batzuetaz errezago egiten dugu, ez? Beti badaukagu edo lagun bat, edo lankide bat, esaten duzuna, bueno, honek ziria sartzen badiot ere ongi hartuko du, baina beste batzutaz gehiago kostatzen da. Eta esate baterako, eta hor somatu dugulako, ez da, zuen jazkerarengatik, ikusten dugu jazkera xelebrea eta izango duzuela, ikusten dut, bueno, gerratik eta ere baduela honek, ez? Eta, karo, gerra garaiak bizitzen ari garen jakinda, ematen du, kontu serioa behar duela. Baina, bueno, hori ere humorez heldu daiteke. Karo, hori da, nik uste dut, antzerki honek daukana, plazaratze ditula oso gai potoloak. Eta, bueno, hor dago gure lana, nola, modu komiko batean, edo nola plazaratu gai horiek,
eta modu arin batean esan, egi potoloak ere. Ze esan dut, zeintzu zareten, ez? Eta hor ikusten ari garen argazkitako batean, Luis, zure gainean jartzen du, hortxe okerrez banago, ez? Jartzen du, Jaungoikoa, eta gero galdera egiten du, ez? Maleante alda edo tramposo alda, ez? Komediante hutsa. Bai, hoxen, hain ere pertsonai batek esandako esaldi bat da, eta planteatzen da, obra honek bai Jaungoikoa irudikatzen du, binon ez da kristautasunak irudikatzen duen Jaungoiko, ez? Beste Jaungoiko bat da, eta ez da oain idealizatua. Nolakoa da bazuen Jaungoikoa? Ba ez da hain idealizatua, eta ez da perfektua, gure Jaungoikoa. Azteko emakume itxura dauka. Orduan... Bai, eta bai, da, pixka bat esango dugu dela Jaungoikoa ikusita, baina modu absurdo batetik ez. Esan ez bestela, pixka bat indarrak enduz Jaungoikoa baitare. Bai, izan dugu emakume itxura duela Jaungoikoak, izan ere obra oinarrituta dago Tomas Afanek idatzitako testu batean, ez? Arek triptiko bat egin zuen, gai honen gainekoa, haren moldaketa bat da, eta arekin alderatuta, bistakoa da, hemen kasuntan emakume gehiago daudela, zigi. Ze, okerrez banago, zu eta Itzol, bi mutil bakarrak, Luis, eta agintea, edo bintzat kopuru aldetik, gero ikusiko dugu rolak eta nola banatzen dire, baina kasuntan emakumeak nagusi. Hori egia da, saioaren eta bere zuzendaritzaren taldeak erabaki bat hartu zuela, emakumezko gehiago nahi zituela proiektua aurrera eramateko. Eta bai, horrekin ere jokatu dugu. Nola postu altuenetan emakumezkoak ere jarri gaitezkeela, eta jokatu dugu horrekin ere, batzuetan oso argi da pertsonai bat gizonezkoa dela edo emakumezkoa dela, eta beste batzuetan pixka bat airean geratzen da edo hori ere ikuslearen menpe. Saio honetan bertan aritu ginen maskulinitateen inguruan, ez? Eta nola batzuetan agintekeri hori gizonekin oso lotutako balore, o ustezko balore batzuekin lotzen den, ez? Eta behar bada, agintea ulertzeko beste modu batzuk ere egon daitezkela. Hori da, bai, guztiz. Eta ongi portatzen aldira, Luis, edo gogorrak aldira? Bueno, pues justo aurrian dakatena... Bai. La sargenta... Asmatu du ordun zeinekarri. Bai. Aktore bestela ez, ez Autegi goztua du, sargentarena, hola, gogorraren egiteko. Ez, pentsa, gero, nik uste gaina zigi dela, zigin pertsonaia da, denak esaten dugu. Zigin pertsonaia da, oza, zigintzako izan bertzun. Propio eginda, bali. Mira, hortxe dugu arrazkia, ez dakit, hemen txedo. Justo, da esango dut, botere gehiena dakana, antzeslanean, eta... Bueno, oso ondo iten du. Oso ondo iten du. Eta justo nire gainetik dago, gau estenatxo bat baitaren, nahola pixkat sumiso, beakiko, eta pertsona bestela ez da gezki portatzen. Ongi zentzen hau. Bueno, zesan dugu, absurdotik ere asko duela honek, ez? Humorerako ere bide erreza ematen duelako absurdok eritan aritzeak. Hori batzutan ulertzen ez zaiagoa izaten da, lehen esan dugun parra hortaragatik eta ere bai ez, noski, bakoitzak ze humore mota daukan. Baina, bueno, bada azken finean parre eginaraztea, baina mezu bat bai helarazteko. Batetik aritu gara, ez? Agintea ulertzeko modua, eta azken finean, karo, batek agintzen badu, badaude, haren pean, zuk esan duzela, xumixo zaudenak, zapalduta zaudenak, ez? Eta orduan, bueno, haiek ere, bere egoera hori islatuta ikustea lagungarri egingo zaila, kasu, ez? Bai, kasu honetan boterian islatzen da guztia, ez? Eta agintian, estatu bateko agintian reflejatuta, baina eraman daiteke gizarteko edozein esparrutara botere harreman hauek. Eta esan dezula ez, meztua bidaltzeana, komedia askotan oso harrema potentia da meztuak bidaltzeko, eta kasu honetan bai nahi dugula salatu asko gizakian estupidez tortzen hau erderaz, nion euskeraz da ergeizeria. Absurdoan, azkenean hori da, islatzen dugun realitatea da, gaur egunen sozietatean ikusi dezakegun realitatea, azkenean ez da hain arrotze egingo. Ezakit, uste dut plantatzen diren gaiak oso oraingoak direla eta puntu batetik ala bestetik bizitzen dugula eta ulertu dezakezula naiz eta modu absurdo batean azaldu ze azkenean pertsonaiek esaten dutena nahiko bortitza da eta gogorra da, naiz eta hori, komizitate edo mugimendu oso handiak erabiliaz eta pertsonai oso absurduak erabiliaz, baina... Guk tentazio izaten dugulakoetan galdetzeko aktoreari ez, ea ze paper egiten duzuen, baina, klaro, zuenean erantzun zaila izango litzateke, ze holtza gainean bazaudete taldetxo bat, baina pertsonaiak oraindik halako gehiago dira, eta bakoitzak ja bizpahiru pertsonai badituzu, ez da? Bai,
Bueno, ni nire kasuan, bat, Zu, claro, nahiko nola argi geratuan, zu zerrek egiten duzula, claro, berak hartu du errezena, Luis, eta gero gainerakoak. Bai, Luisek. Bai, gaude koro bat dago, antzezelan guztian zehar, jende asko dabil hoixen, korua osatzen dugu denen artean, eta koro hortaz gain daude pertsonajiak. Eta nire kasuan nik ditut 2 pertsonai, dela goi ordezkaria, hasteko, lurtarren ordezkaria. Eta ere badaukazu nola baiteko, ez, ordezkotasun hori. Bai, badaka. Gero zeratzen da, erzifratzen da zein den pertsonaia, Eta gero ere bai dago bestaletikan ofiziala. Nazela, bueno, beste armadako kide bat. Bai, ez da. Aipatu dugu, ona zuek biak etorri zaretela, baina gazte konpainiak asuntan lankide gehiago ere osatzen dute, ez? Eta haien izenak ere esatea gaizki ez, burutak izkizue, bai. Bai, Aitzol, Silvia, Uxue, Andrea, Luis eta Seio. Saioa bera dabil zuzendari lanetan, Hori da. aipatuko dugu, testu ere esan dugu moldatutakoa dela, euskerazko bertsioa berriz Idoiak egin du, ez? Idoia Barrondok. Hori da, eta bietara ikusteko aukera izango da, astebunetan euskeraz, eta gerora otsailean zer gazteleraz, Pabellon 6. Pabellon 6 eta zari gerela gazte konpainia aipatu behar da, bertatik sortutako proiektu bat dela, ezta? 2015 urtean abiatzen da, aherezkeroztik 7 antzezlan desberdin ere ekoitzi eta tauleratu ditu, eta helburua esan dugu lehen, zuen antzera ikasketak bukatu edo bukatzea dituzuen hori, profesionalizazerako bidean jartzea, ez? Zuentzat zer suposatzen du gazte konpainiak esate baterako, Luis, zu orantxe dantzertitik ateratzekotan zauden honetan? Jo, netzako kasi gezurra ematen duen arren, kasi utopia bat, ez? Entxeguak kobratzeko aukera, netzako duntalakoa da, bete oituan duen azelako ez, prekaridade hortan mugitzea egon duen azoituta, gaztia izanta, sortzailea izanta, eta orduan, netzako pabellon izan alde hortatikan, pixkat ikustea ez, hemendik biztia daiteke, eta atiak erekitzea baitare, ikusle kopuru handi politxo batean. Bai, zezuek etzaituzte beldurtzen zigi, kazetari hori ere gertatzen zaigulako askotan esaten dute, kazetaritzati bizitzeko, klaro, aktoren kasuan zer esanik ez, beti, badakizu nolako bizitza izango duzun, ez egonkorra, baina alare barruan batek badauka grina hori eta aurrera, ez? Bai, nik uste dut ja behin benetan probatu eta gustoko duzunean eta bizitzen duzunean, ez daukazu zalantzarik eta aurrera egite duzu, kasu honetan pabellonen, izugarrizko aukera ematen digutelako, hori oso gazte garen hori, eskaparete modura, ezta, ikusteko hemen gaudela eta, bueno, badaude beste bide txikiak ere hartu ditzazkegunak, baina hor egongo gara. Bai, hori nolabait bada teoriatik praktikarako lehenengo urratsa edo, ez? Esatearen, hain arte ikasi duguna teoria hau, orain ja ikusiko dugu benetan gauzatuta, proiektu batean, engranaje guztia nola funtzionatzen duen, zuzendari batekin, danakoarekin, ez? Bai, guztiz. Orduan kontentu zaudet, Oso prozesu polita izan da. Oso prozesu polita. Bai, ikasi duzu adibidez, zigi. Niretzako oso lan polita izan da, hori, koroarena batez ere. Estenan egotea denbora guztian. Azkenean, ikusleak ikusiko du gauza asko gertatzen ari direla, baina aldi berean guretzako beste 1000 gauza gertatzen ari dira. Eta kontrolpean edukitzea momentu honetan, objektua mugitu behar dut, bestea, eta baita estenak gehien badira, edo bat, edo bi, edo 3 daude hor estena eramaten, baina koroak nola lagundu dezaken hori goraka emanez eta hori niretzako lan oso polita izan da. Eta baita ere gorputza. Ze gorputzetik asko lantzen da, antzerki fisiko asko dago. Gorputzak esan dezakela 11 hitz baino gehiago, ez? Bai, askotan bai. Ikusi duzu lehen Luisi izan dio, hemen sekretuak aitortuko ditut, esan dio, geldik egon. Eta orduan, arrezkoztik geldi dago. Geldik egon da ere, Luis. Ebentxe, eski sekretu bat dut dit. Horregatik eta esan ditu, geldik egon. Eta lehen zuk izan duzun bezala, sigik daukan ez hemen agintea, abetu naiz bere ala, zu esan du, bale, eta ni, orduan geldik egon naiz. Bazpare ausartu gabe, ez? Baina, mugimendu zehatz batek, zenbat esan dezaken. Bai, guztiz. Izan ere, hor badago ere talentua, ez? Bueno, batetik testua eta ikasi behar duzue, baina gero testu hori nola eraman mugimenduetara. Claro. Bai, azkenean 1000 esparru daude, ez? Interpretazioak, ahotsa, proiektzioa, testua ikastea gutxiengoa da, jende askok apreziatzen duen zerbait da, ez? Jo, testua ikasiztu zenbat horri, eta bueno. 3 hilabete nikoen saiatzen, esan nahi dut. 3 hilabeten saiatzen, hori ere bada, ez? Baldintza honetan eta aritzea, lehen esan dugun bezala, ez? Biste bide batzuk ere egon daitezke, baina hau bada, gero beharko lukena,
askotan izango ez dena, baina beharko lukenera gerturatzea, ez? Eta ensaioetan, honezkero orduan, ondo irentsita izango duzu dana, ondo ensaiatuta. Egon beharko luke. Egon beharko luke. Azkeneko egunetako ikutuak dituzue, orain zarete argiztapenarekin eta alakoekin, ez? Hori izaten dira azken orduko... Bai, azkeneko momentura arte lana dago. Beti dago zerbait egiteko edo aldatzeko edo esateko, bueno, hau egingo dut hau edo bestea edo... Bai, detaile txikiak askotan, ez? Inorez ez ikusiko, lehenbizko biztan ikusko zuen tezlan osua, bion igual, jo, hemen hanka ez dut altxa. Inorez enteratuko bion, ja, azkeneko ez garbitzeko ongi dena ongi garbitzeko. Bazarete perfekzionistak. Bai. Esan dut nik lehen izenburuari begiratuta, ez, erderazko handibina jartzen duela eta euskaraz madarikatua. Zait, alderik ez dago, euskarazko eta erderazko bertsioaren artean. Eske asko jolastu dugu dikotomia horrekin, ez? Zerua, infernua, ongia, gaizkia, eta orduan baita ere esan dugu, izenburuakin jolastuko dugu baita ere, ez? Hori da. Izan berrian euskaraz eta gazteleraz literala, pues... Bai, bat eta hartu eta beste hitzauli egin beharrean, ez? Nolabait osagarri bihurtzea. Hori da, bai, pixka bat horrela egin dugulako ere. Esan behar da, prozesua euskaraz egin dugula, naiz eta asteburutxo bat bakarrik izan euskarazko emanaldiekin, nahi izan dugula hori euskaraz egin prozesu osoa, eta izan da oso aberasgarria ere. Pentsatzen ari nez gainera aurreko batean hemen izan ziren zuen Anai Arreba nagusiak, Lojan Monikoak, eta ura ere Pabion 6ek lehenengoz euskaraz egindako ekoizpen bat zen, eta haiek ere gogorarazi ziguten bezala, gero alakoak egitea nahi badugu, erantzuna ere behar dugu, ezta? Hori da, guk erantzuten ez badugu, zaila izango da alakorik izaten. Orduan, komeniko litzaiguke asteburu honetan, gero ere bai, otsailean zer joan nahi baduzue joan, baina asteburu honetan mintzat Pabion 6era gerturatzea, ezta denak ere. Oso no pareja, eskertzen dizuet, eta San Bernardoen goikoarekin entxufa baldin badaukazue, goikoan edo beran ez dakit non egoten dena agintea hemen daukagunez, tira, beste eta zere akordatu pixka bat. Eskerrik asko. Bastimatuta eta kakazarra, esan beharko dizuegu. Erongi juten den. Seguru, bai, zalantzarik ez. Eskerrik asko. Hortxe geratu dira gure proposamenak agendan, eta esan dizuet, orain Beti Mugan liburua hitz egin behar dugula, Ruben Ruizen lana baita, Ruben, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola topatu duzu errepidea, Lekunberritik ona ondo? Bai, gaur bai. Zauen elurrik eta... Garbi hau, elurrik ez, eta kontrolik bai, ze nik Lekunberriko Guardia Zibilak ere ezagutzen ditut apur bat, tokatu izan zait inoiz haiekin ere borrakan ibiltzea, eta... Ni ez tokatu gaur behintzat. Ez tokatu? Ez. Ba, ez padare, ze, karo, zuri Guardia Zibilak parean tokatu ezkero, igual arriskoan egongo zara. Bueno, ni pertsona hona naiz. Bai, baina zuk hemen txapelokerrak eta alako ez izenak ere jarri izan dizu. Bai, alakorik bai. Gero ezakit, beraiek irakurriko zuten liburua. Bai, ez da, txantxak alde batera utzita, bai, izango dizut hori bai. Ikusten baduzu hemen, galderaka historik edo egiten dizu dala, gogoratu kontraseina zein den. Lehengusina txikia gaixori dago. Bale, ados. Ze liburuan ere kontraseina hori erabiltzen dute, hemen argitu beharrean gaudelako. Bi historio direla nagusi, liburu honetan momentu batean gurutzatzen direnak, ez da? Batetik badaukagu Matxinen historioa, Matxinen rito iniziatikoa edo izan ditekena, gizontasunerako urratsa ematen duena, eta orain zehaztuko dugu, eta bestetik, Komte sarea dalakoa, nola ibili zen eta lortu duzu Matxin mintzat gizon matxagarria bihurtzea, mutil matxagarria bihurtzea. Bai, zuk esan bezala azkenean bere historian bidaia iniziatiko bat kontatzen da ez. Joseph Campbellek nolabait zehaztu zituen bidaia edo heroiaren 1000 aurpegi liburuan zehaztu zuen ze fasek edo pasatu behar zituen heroiak, ez? Eta nik horri eutsi nion, hasieran behintzat, igual fase guztiak ez daude erabat, ez dira erabat heltzen, ez? Baina, bueno, hasierakoak bai, eta nik horrek balio izan zidan historia hori abiatzeko eta... Bai.
Izan ere, narratzeko. makinek bere bibotetxoa deskubritzen du, eta hori da gizontasunaren irudia. Zu ere antzeko esateran indoan ze orain arte aur eta gazte literaturan aritu zara gehien bat, 2009an ere alor horretan lortu zenuen Euskadi saria, eta hau bada zure lehenengo eleberria, ez, ja publiko helduago baten bat, eta ez dituzu nola nahiko historiak bilatu. Esan dut, makin bera etxerako modukoa izan daitekela, ze balore batzuk islatzen ditu, naiz eta bere aitak zioen bezala nahiko buru bedan, ez? Alegia, fundamentu gutxikoa txikitan edo, eta hortik datorkio ere bere ezizena. Esan dut hemen klabean aritu behar garela, kontraseinan eta hola, eta norberak ere bere ezizena izatea komeni, parean dugun gaiztoak atzeman ez gaitzan. Bai, azkenean berak burube ezizena hartzen du, osabak makurra duen bezala, eta gainerako kontrabandistek haiena, ez, bakoitzak berea, inoiz mendian, lanean ari ziren horretan, eskapatzen baldin bazitzaien izen bat izan zedin ez izena. Eta horrela, beti ere, babestuago bezala aritzen altziren lanean, ez? Bai, izan ere muga zeharkatzeko modu asko dago, bata horixe da, kontrabandoarena, makini bere osabak erakusten diona, aita hiltzen denean osabak hartzen duelako bere arduratzat, makinien zaintza, eta arek erakusten dio nolabait ere ofizioa. Baina hasiera batean hala esaten dio, 13 urte besterik ez ditu makinek, eta bigunegia dela, oraindik ez dela gizon, eta neurrian ibiltzeko badaz. Bai, bera proposatzen dio, bastanera joan behar duela, ez, osabaren lurraldeetara, eta halako batean ikutzen dio sorbaldetan, eta nabitzen du egin gabea dela, ez, oraindik ume bat dela. Baina hala ere, kontrabandoaren bidean edo munduan sartzen du, eta bere arrimoan, ez, eramaten du, eta bere hitzalean, poliki-poliki joaten da koskortzen, heltzen, ez, hasieran esan bezala bide iniziatiko horretan, ez, bibotearekin, geho adibidez lehenengo bidean, joango da harriekin jolasten, azkenean ume batek egingo lukeena, ez, eta halako batean, gainerako kontrabandistek alto ematen diote, eta zer zabiltza, ez, dela ume joku bat, ez, o jolas bat. Eta poliki-poliki, badu bere garapena eta heltze prozesu hortan. Bai, zuk esan bezala bastanera heltzen da, eta zuzere horri ere lanbideak ara eta Nafarroako hainbat herritara eraman izan zaitu, Gasteiztarra izanagatik ere, bertan Nafarroako ipar partean ere denbora dexente eman duzulako, eta zuk bazterrak ongi ezagutuko dituzu, zuk baino hobeto ezagutzen ditu Brauliok. Braulio da herriko gizon zaharrena edo, eta arek badu habilidade bat, eta da, erreparatzen diola detaileei. Eta liburu honetan argi geratzen den bezala, detaileak askotan dira importanteenak. Eta Brauliok esate baterako, makurrari makilan nola daraman ikusita, berehala atzematen du, edo paseo handi joan, edo gaueko lana egitera dijoan. Bai, hori da. Makilan kolpe ematen baldin badu, lanera joango da, ez? Aldiz horizontalki eramaten baldin badu, paseoan, ez du halako presarik, ez du halako tentsiorik, eta geho, bitxia da ez dakit, bera dago nolabait bere etxean sartuta, bizitzan gertatutako hainbat gauzengatik, ez? Hala ere, herrian gertatzen den guztiaz jabetzen da eta enteatzen da, ez? Orduan, geho, Braulio igual da naturarekin lotura gehien duen pertsona, ez, liburuan. Horri ere, ez dakit, eman nahi nion presentzia bat eta balore bat, bai. Izan ere oso jakintxoa da, Braulio ze badu esara bat diona, bihotzeko minak zauri egin dit buruan, ez? Buruan, mina bihotzean, baina zauria buruan, arek utzi duen bezala, berak esan bezala inguruari erreparatzen dio, esate baterako haizeari, ze ez da berdina, ego haizea izan edo iparra haizea izan, haizeak segun nondi jotzen duen, mugaren zein aldetik jotzen duen, abentura ere erabateko edo bestelako izango delako. Bai, ego haizea pizten denean, abenturak bestelako abiadura bat hartuko du, liburuak, eta gertakizunak orduan piztuko dira ere bai, ez? Haizearekin batera, horrek
kakotxen artean beste pertsonaia bat izan daiteke liburuan. Bai, eta arek ere, Braulio ere esaten du, bi gaueko lan bi mota daudela. Bat dela, guardi ordaintzen zaienekoa, eta besteak guardi ordaindu gabekoa egiten dena. Ze hor guardien papera, eta horretik izan dut, garbi geratzen da. Bueno, batzuetan ere izan daitezkela makinerantzera bigunago, eta beste batzuetan gogorrago, ezta? Bai, bai. Horren arabera, bai, bueno, azkenean gure urruneko, baina ez hain urruneko ere, realitate bat izan zen, hau guztia gure paisaietan bizi izan zen, eta, bueno, halako estrategiak bat zituzten. Batzuk ziren gauez abiatzen zirenak, baina azken finean, herri guztiak hartzen zuen parte gaueko lanean, ze erabatean edo bestean, batzuk ematen zioten babesa, beste errestu egiten zuten lana, guardiak ere, herriko guardia euskaldunak, tira, nolabait ere laguntzen du, ezta? Eta azken finean, guztiek zekiten guztiaren berri, hor bada sekretuko lana, baina hemen ere ikusten da, bestelako sekretu batzuk ere badaudela, ezta? Esate baterako, apaizak berak egiten dituenak, ez? Besteen pekatuak epaitzen aritzen danak, berak ere badituela sekretuko pekatuak ere bai, ez? Barkamenak eskatzen zizkion jaunari, Eliza uztean, eta azkenean, bueno, matxinek hori guztia ikusi zuen, zer gertatzen zen bertan, eta mendeku hartzea erabaki zuen. Eta, bueno, hori ere oso oraindik ere, gertakizun horien oihartzunak heltzen ari zaizkigu. Oraindik ere oso ez dakit, eguneroko gaia da. Bai, batzuk muga gainditzen dutela bizimodua aurrera ateratzeko, eta beste batzuk gainditzen dituztela gainditu beharko ez lituzketen mugak. Erabat. Izan ere hor gaueko lanaz ari gara, eufemismoa bada askotan, kontrabandoaz hitz egiteko, beste batzuetan berriz izan diteke, etorkinen, transmisioa edo nola da, etorkinen mugimendua, gizakiak ere mugitu badirelako, mugitu behar direnak, eta muga hori ere gainditu behar dutenak, eta horretan aritzen zen Comte sarea, nolabait ere, bi planotan, biek ere badauketelako antzekotasunik eta liburuak aurrera eginala, bi historiak ere gurutzatuko zaizkidulako, ezta? Bai, Kometek azkenean naziek okupatutako lurraldeetan eraitzitako hegazkinlari aliatuak jaso eta babesa eta laguntza eman zien sare bat izan zen. Nolabait Belgikan sortu zen, piso handia duen pertsonaia batek, Dedek, Andre de Jonek, beste batzuekin batera ez, baina bera nolabait irudika dezakegu pertsonaia principala hor, behintzat hasieran, eta asmo horrekin bai. Oso bitxia izan zen, beraiez Belgikan, Herberetan, Frantzian bertan eraitzitako hegazkinlari horiek jaso behar zituzten, gurutzatu behar zuten Frantzia okupatu guztia, Euskal Herriko muga igaro, eta Estatu Espainiar guztia zerkatu behar zuten Gibraltarrera iristeko, eta hegazkin baten Britania handira eramateko, ez? Orduan, sekulako bidea zen, ez? Eta horregatik guk hemen Euskal Herrian daukagun muga artifizial hori gainditzeko, ez? Aurrena kostaldetik edo asmortan, baina gura zaildutakoan, orduan ja mendi aldera egin, eta angurutzatzen da, ez dugu gehiago argituko, makinen historiarekin. Zuk bi historia horiek desberdintzeko trikimailu bat baduzu, eta da bat orain aldian idazten duzula bestea, ez? Iraganean, eta lagungarri bada, ez? Aditz joku horrek, hori desberdintasuna, baina, karo, aldekotasunak ere asko daude, ze makinen eta nolabait ere mugalarien historian esan dugu konplizeak eta izan badituztela, eta Comte sarekoek ere noski konplizeak behar dituzte. Baina konplizeak batzutan salatari ere bihurtzen dira. Bai, hori azkenean gerra giro batean zeuden eta gerran anaitasuna izpatasuna eman daiteke, baina alde ankerrena ere bai, ez? Eta laguna zelakoan zeunden horrek, pues igual, zure izena ematen zuen,
Gero norberak bere burua salbatzeko premia ere sentitzen duenean, tira, nik nire salbatuko dut eta gero. Denetarik, bai. Izan ere, gaueko lan hori egiteko motivazio asko egon daiteke, ez? Bada, esan dugun bezala, norberaren bizimodu aurrera ateratzea, xoxak behar ditut eta horretarako hauxe egingo dut, beste bat izan diteke humanitarioa ere bai, ez? Albokoa laguntzea eta gizarte bat, hemen argi geratzen denez, batzuk behintzat balore asko dituzte, makinen osalgandik hasita, itziarren semearen gixan, ere, arek nahiago du batzutan hila, inor salatu baino, edo zaurituta dagoen mugakideak, haren zatiare gorde eta gero ematen dio, eta ikusten da balore dun jendea dela, alde hortatik oso gertukoak egiten zaizkizu, simpatikoak, esan duke, onak, baina, klaro, era berean, bada ere, maitasunagatik gaueko lana egiten duena, ze makinin ez dugu esan, baina arek bizimodua ateratzeko behar handirik ez du izango, baina behin muga zeharkatuta, Ainoan zein topatuko eta Ameli. Ondorioak. Bueno, geho ez dakit, bidean aurkitutako, beretzat altxorra, ez? O bientzat altxortxoa. Aitzakia da, ez? Arek badaki gaueko lan egin ezkero, Ainoara iristen denean, han gaua gero bai. Eta ezin duenean, ez? Baldintza batzuk ematen dira, non matxiniek ezin dion osaberi lagundu, ez? Kontrabando edo gau lanean, eta hor gaizki pasatzen du. Berak alakotan buru izan nahi du, joan aldizateko Ainoara, zuk esan bezala, eta han Amelirekin bildu aldizateko. Izan ere, esan du, jakituriatik asko dagoela, eta gaueko lana egiten zutenek asko zekiten, eta jakin badakitzuk haiekin ere egoterik izan duzula, bakarren batzukin, haien ondorengoekin ere bai, ze, karo, burua astindu behar izaten zuten. Esate baterako, bizikleta berriak ekarri behar, eta disimuloan haiek lokaztu, eta hartara bizikleta zaharra delakoan, Guardia Zibilak bizikleta ikusi bai, baina inoiz pentsatu ez, ura zenik merkantzia, ez? Bai. Nik ez dakit, baina oso eskertua nago, gaur egun ez dakit ez, sare sozialekin eta edonorekin kasi jartzen algara harremanetan, eta nik bai bilatu nuen, zuk aipatu bezala, Jauregiko Bordako adibidez, San Miuran bilobaen laguntza, eta haiek eman zizkidaten, web horri oso berezi bat, cometline.org uste dut dena, eta bertan informazio asko dago, eta ez dakit, geho bestelako lagun batzuk ere, ez dakit, Juan Carlos Jiménez de Aberasturi horrek badu liburu bat, kometen inguruan hitz egiten duena, kontatzen ditu gertatutako guztia, hasieratik bukaera arte, eta arekin ere harremanetan jarri nintzen, eta ez dakit nik, halako oso eskertua eman dieten laguntza, eta musutruk, eta ez dakit, kontatzen nien pixko bat nire proiektua egitasmoa, eta... Pentsatzen dut haiek ere, konforme egongo zirela eta gustora jakinda, gerora ia notario gixan hor garaiura ere islatuta geratuko zela, ezta? Uste dut hemen liburuarekin lortzen dutzula Ruben, badela, historio bat kontatzen diguzu, baina era berean garai bat ari zara kontatzen, ez? Eta garai horren erretratu ezin hobea osatzen du, ez? Ezakit, ni liburua definitze aldera, abentura liburu bezala defini genezake, baina aldi berean memoria ariketa bat ere bada. Garai batean duela 80 bat urte Euskal Herrian bizi izandako gertaerak, errealak, nik fikzionatu ditut, baina beti ere nolabait realtasun horri helduz eta zainduz. Hilbeltzakoen eskutik ere jakin badakit, orain dela hilabete inguru edo izan zinela liburua ezagutzera ematea, egunotan ari dira antxe buru belarri haiek ere, eta haiek zer esan zizuten, ze karo, ara joan dakoan batek ikusten du, gaueko lan horri esker beste daudela baztaren dauden etxeak. Hori ere, izkutatu ez dute, izkutatuko noski, baina karo, azkenean da, han daudenek seguraski, hori, jakingo dituzte, alakoak ez, beste batzuk hemen liburuari eskerra direz deskubritu egingo zituzten, haiek berriz behar bada gogoratu, ez, lehendik ere bazekizkitenak, eta orduan haiek ere epaile zorrotzagoak izango ziren. Nik uste oso gustora ibili nintzen haiekin, eta haiek nik
nik uste gustore irakurri zutela liburua, azkenean haien eguneroko geografia eta paisaiak agertzen dira, eta, bueno, baten batek esan zidan, hau igual hobeto deskribatu behar zenuen edo hobeto baino sakontasun gehiagorekin, ez? Eta, bueno, baina guztia ezin da. Ezin da guztia. Hori da. Guztia kontentzia izatea ezin da. Eta liburua ere mugatua da horritan. Muga, beti mugan ibiltzen zaren horrekin, honek ere badura muga, ez? Baina bai lortzen duena da, nik uste dut hori da, ez? Pertsonai bakoitza ulertaraztea bere egoera eta egiten dituztenak, ez da? Ze hasiera batean pentsa dezakegu Angel Armada bera, badala, bueno, Guardia Zibila, lehen esan dugu Peio eta Angel Armada, haiek topatzen dituztela gauean, ze normalean geldi arazten dituzte, eta hasiera batean ura ere anker xamarra dirudi, baina esate baterako harrek libratzen du auzokoaren txakurraz, ez? Beti zaunka den txakurra hartaz zeinek libratuko, eta Angel Armadak, amin no me ladran idiot, esan da. Bai, horrela esan du. Baina gero, urak endu, eta beti bada, santutuko zaituenik, eta gero atzirik etortzen da beste bat, eta baindik okerragoa da, ez egoera. Bai, azkenean, bueno, zetozenean, edo horrela irudikatu nuen nik, ez? Erabat ankertua zetozen, geho biguntzen dira, egiten dira hango paisaira nolabait, eta ja nazkatzen direnean nolabait haien herritara berriz bueltatu nahi dute, eta orduan berriz gaiztotu eta ziklikoa da, Guardia Zibilen burua aldatzen zen aldiro, ez? Salatariak ere barkatzen dituzu nolabait ere iruditzen zaizulako gisajo batzuk izan daitezkela, ez? Burua momentu hortan salbatzeko estutasun hortan, eta Braulio etxerako nahiko zenuke, Makin ere zer esanik ez, Ameliren ama ere bai, eta orduan esaten duzu, bueno, uste dut lortzen duzula horrelako mikrokosmos hortan, ez, benetan pertsonai bereziak eta xelebrak eta osatzea, eta tira, behintzat, bada, romantizatzeko arriskua egon daiteke, baina ezin aztuko dugu, hori, haiek ere ari zirela gaizkile lanetan. Bai, bueno, azkenean batzuk, babarruna nolabait esaten den bezala, lortzeko ez, eta besteak, baketik lan egin zuten, kometekoek baketik lan egin zuten, eta gerran zeudenei laguntzen zieten, baina haien asmoa eta estruktura eta infrastruktura guztia bakezalea izan zen. Eta zibilak ziren. Txarrena hori, ez da, azken finean lana berek egiten zutela zibilek eta sarea ere sortu zuten, momentu mugarri batean, horre muga badagoelako ez, komte sarea sortzen denean aurrekoak kale eginda, baina atxiloketa asko dagoelako, eta ja zutik mantentzen zaialako, hor gobernuak berak ere baduelako tentazioa, ez, haiek monopolizatzeko. Orain arte zuek egin duzu lana, zuek jarri duzu zuen bizitza arriskuan, baina orain zaudete, ze orain nik aginduko dut hemen, eta orain hemendik aurrera nik gobernatuko dut hau. Bai, hasieratik saiatu ziren hori sare edo talde independiente bat izaten gobernuen laguntza behar zuten, infrastruktura eta dirua eta garraiotarako eta nolabait haien arteko elkarzaintzarako, baina beti ere hori eskatu zieten independenteki jokatu behar zutela eta haiek izango zirela haien buruaren jabe eta ez zituztela inposatutako bururik onartuko eta azkenean lortu zuten. Liburu honetatik atera dezakegun lezioetako bat da, lehen ere pixkat zertzela da eman dugu, ze garrantzitsua den entzutea. Batez ere dakienari entzutea, ez? Eta dakienari galdetzea. Ze momentu batean esan dugu historiaren hasieran, Makinek askorik ez dakiela, eta ondokoen gandik ikasi du, Makurraren gandik, Braulioren gandik, baina bukaeran, gertakizun baten ostean, aipatuko ez dugun gertakizun baten ostean, Makinek berak nolabait ere aholkuak eman beharrean topatzen da, ez? Eta hain zuzen ere komtekoei, balizko bi bide erakutsi behar dizkie. Hau eta hau, nik hau hartuko nuke. Eta batzuetan, besteak arrokeriz pentsatuta, ze ume mukizu bat egingo dion nikazu, nik beste hartuko dut, baina azkenan umeak arrazok. Bai, eta hor geho korapilatzen da, eta Makinek azkenean kateatzen ditu heltzetik, ez? Berak jarriko ditu salbo guztiak, eta... Eta hor ja buelta ematen du historiak. Bai. Batean ikasle zenak, bukaeran irakasle izaten azkenean, hor eroiaren
bide hori hor izaten aldu helmuga txiki bat ere bai. Jakin duelako berak ere, bai Braulio, bai Makurra eta gainontzekoak entzuten, eta ikusi ditu, beste inork ikusi ez dituen sekretuak eta halakoak. Beraz, irakasgaia behintzat izan badu liburuak, historia ezagutzeko ere balio izan du, baztan edo muga inguruko, bai alde bateko zein besteko bazter dotore horiek ere ahotan izateko, ze azkenean estenatokia aproposa jarri dizute historiorako, baina gero zuri talenturik eta meriturik ere zizu genduko, zenoskizuk arilkatu eta zitelkatu behar izan dituzulako horiek danak. Bai, bueno, badu lan bat, noski, alderdi historikotik edo, nien naiz historialaria, eta horretarako, bueno, hainbat liburu irakurri ditut, eta saietu naiz, lan txukun bat egiten, eta gertakizun errealei toki bat egiten, fikzioaren barruan, eta, bueno, ura ere errespetatuz, eta... Makinen antzera, zuk orain ere bibotea moztu duzun honetan, helduen mundura pasazaren honetan, posten garela, ze orain arte aurreta gaztentzako geneukan idazlea, orain helduentzako ere badugula, egit orain ben gusto hartuta, bigarrenerako bidean edo baotezaren, Ruben, edo orain momentu zonetaz gozatzea tokatzen den? Ez, bueno, beste zerbait idazten nahi naiz, baina nik uste bi literaturak hori dira garrantzitsuak, bakoitzak jasotzaile ezberdina du, baina aurre literatura oso garrantzitsua da, izan ere horiek izango baitira geroko heldu irakurleak ez. Eta nik uste hori, biak, bueno, hau honek historia berak eskatzen zuen alako luzaera eta alako estruktura eta baina, bueno, bestean ere... Arrobiaren landu behar dela. Bai, eta... Hori, gonbita egingo diegu ikuslei, Beti Mugan, Elkar argitaletxearen eskutik, Ruben Ruizen lehenengo lana helduentzat, azkenekoa momentuz, azken aurrekoa esan beharko dugu, bestea ere bidea dela jakinda. Eskerrik asko, Ruben. Zuri, mila esker. Hementxe, mundu guztia edo behintzat mundu erdia eztabaidan ari den honetan, ez da, Shakira edo Piqué batekin edo bestearekin zeinek ote duen arrazoia, bat aberastu ote den, besteak ez ote dakien adarrak behar bezala aguantatzen, hori ere ikasi beharreko lezioa omen delako. Besteak berriz, bromatik, txantxatik segi egin duela, eta gero, guzti honen gaineko iritzia jakiteko falta zitzaigun zein, eta saio honetan musika zaritzen danarekin, Marina Landa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Hortxe txutxumutxutik aparte eta ere badago beste eztabaida hori, azken finean musikak ere honetarako balio beharrote duen edo honetarako erabiliote daiteken. Bai, nik txutxumutxuak alde batera utzen nahiko nituzke, gaurkoan, ez, nahikoa... Gainera kasiok eta tuingok eta ez digutelako ordaintzen. Guk debateko publizidaderik ez diegulako egingo. Ez eta nahikoa hitz egin izan da hortaz, ez? Baina oso interesgarria da nola abesti hau fenomeno bihurtu den, eta atzean ere zer egon daitekeen. Ze Shakiraren abestiaz gain, egun pare bat beranduago, Miley Cyrusek ere abesti bat argitaratu zuen, bere bikotekide oiari eskainia omen zena. Eta hori dena ondo pentsatuta zegoela, eta baten batek hor ikusi zuela negoziorako aukera egon zitekela. Bai, eta gero, bi artisten jarraitzaileak sare sozialetan aritu dira azken aste hauetan, kantak deskodetzen, ez? Neri lana egia esan oso erresa jarri didate, ez? Nik egiten dudan lana. Bai, nik lana metodo batekin, ez? Metodo zientifiko batekin behintzat saiatzen naiz egiten, eta naiz eta hori ez egon, nolabait simbolo guztiak eta esanahi guztiak artisten jarraitzaileek beraiek egin dute. Hortaz, nik kanta horiek ere hobetu lertu ditut beraiei esker. Eta ez da lan makala. Eta bai, bi kantak aste berean, ez garai berean, testu inguru berean argitaratu izanagatik ere oso ezberdinak dira.
ez? Bi jarrera desberdin erakusten dituzte. Biak ari dira nolabait ere plano pertsonala eta publikoa nahasten, ze hori egia da, beraiek ari direla, ez? Batzuetan gero kefu izango dira, kanpokoak sartzen direla beraien bizitza pribatua, baina kasu honetan beraiek erabaki dute pribatu hori publiko egitea. Eta hori ere zilegia da, ezta? Norberak erabakitzen du zein momentutan nahi duen pribatuan mantendu edo publiko egin. Orain, horrek ere badituela bere ondorio. Bai, eta gainera, kantak oso modu ezberdinean idatziak dira. Bata da, nahiko esplizitua, ez? Eta ez ditut adibideak jarri nahi, ikusleek entzun dezakete kanta bakoitza, baina bata oso esplizitua da. Izenak, oso simbolo esplizituak agertzen dira, ez dago ezkutuko esanahirik. Eta besteak ordea, bai behar du, irakurketa sakonagoa, esanahiak burutsuagoak direlako. Eta hori ere, interesgarria da, zer nolako eragina izan dezakeen entzuleengan beraien bizitzetan eta omenaldi edo kasu honetan agian aurkakoa da, ez? Pertsona hoien protagonisten bizitzetan ere nolako eragina izan dezakeen. Txasen ez, Shakira, ez, Miley Cyrus, Camila Cabello, baten batek izan dugu, kasualidadea alda hauek danak emakumeak izatea? Ba, ez da kasualitatea, gizonek betidanik idatzi dituztelako desamodio kantak, ez? Eta ez da ezer pasa? Ez da ezer gertatu, normalizatu dugu guztiz, baina 3 emakume dira. 3 emakume dira, irudi oso indartsua dutenak, oso irudi landua dutenak, 3ak, famatuak dira, artistak izateaz gain famatuak dira, hortaz, aspaldi beraien bizitza ez da soilik pribatua, beraien bizitzaren atal bat publikoa da, eta jendearen nagoetan dago. Hortaz, nolabait horrere, ez dakit arazo sozial bihurtzen denez, beraien historio pertsonal hori, azkenean jende askok bizi izan duenez, ez, desamodioa, adarrak, horrelako kontuak egunerokotasunean daude, identifikazio prozesu bat gauzatzen da artistarekiko. Bai, horregia eztabaida bat pizten dela, ez? Kasu honetan adibidez esaten da, zuri adarrak jarri dizkizu zure bikoteak, normala da zure bikoterekin minduta egotea, baina gero bada 3. pertsona bat, zuri zehazki ez ere egin ez dizuna, ze hor jarek bai ez duela inolako erdurarik, baino gura ere jomugan jartzen duzu, ez? Eta orduan, batzutan hor ere eskatzen diegu emakumeei, zuen arteko sororidade hortan, ez? Emakumearekin bestelako bat, alegia, beraiek hartu duten pauso hori egitea, azkenean erabaki politiko ere bihurtzen da ia, ez? Edo hola epaitzen dugu, eta ez dakit haiek behar bada intentzio horrekin egin duten edo ez? Esan dizut, nik hau egin nahi nuen, abeste hau egin nahi nuen, eta gero ja hortik aurrera egiten dituzuen irakurketak, ez? Bai, gizarte kapitalista batean eta industria komertzial batean gauden enean, Shakirak oso perfil komertziala dauka ere. Feminismoa eta balio feministak transmititzea, eskatzea berari, ezakitze puntura arte, ez? Zotegaren pixkatitxuak. Gainera, bere karreran zehar kaleratu dituen kantak kontuan izan da, zer nolako mezuak bidali izan dituzten bere kantek ere, ez dakit ze puntura arte eska dezakegun. Hala ere, oso kontu zaila da, berak kanta honetan momentu batean esaten du, ez duen esan dai, baina emakumeek ez dutela negarre egiten, fakturatu baizik. Hortaz nolabait badirudi saiatu dela kanta feminista bat sortzen, nahiz eta ez duen berak idatzi. Eta batzutan hori eraberean lagungarria ere badelako, ez, jakinda, ze gaiaz ari den, esaten du, nik ari mutur honi heltzen badiot, emakume guztian nire alde dauzkat, ez? Hor, benetako-tasunik badote duen bere erabakiak, edo azken finean, hori ere bilatutako zerbait izan dute. Dena den zuk izan bezala, eta lehen aurreratu duzu, ez da lehenengo aldia, desamodioari o maitasun ezari kantatzen zaiona, eta urrutira joan gabe Euskal Herrian ere izango ditugu adibideak, ez? Ez dakitain esplizitoak, baina... Ez, ze Euskal Herrian artistekin, musikariekin gertatzen den gauza bat da, justo kontrakoa. Oso zurrunak garela euskaldunak eta abstraktuan hitz egingo dut, inork pentsa ez dezan nire historia dela. Baina hemen prentsa arroxa existitzen ez denean, ez? Artista gehienen bizitza pribatu izaten jarraitzen dute. Baino gero arrasto batzuk egon daitezkela haien kantuetan, ez? Baina... Hemen pasa izan delako saiora etorri eta, eta hau zuretik abiatuta eta, ez du zertan, baina somatzen duzu igual, zeo zer badaola, ez? Bai,
Eta seguruenik bizipen horiek egiazkoak baldin badira, ez? Adibidez, Kentzazpiren haizea. Haizea, kantu ederra, Eta agertzen da... Ilargiak eraman zuen laudorio guztia, baina haizea ere ez da materia bakala. Ez. Eta bertan agertzen da Lapatzako olatuak, ez? Eta Laboaren kantu zarrak. Uste duzu hor badagoela izkutuko mezu. Baliteke historioa gezurrezkoa guztiz asmatua izatea, baliteke benetakoa izatea. Benetakoa baldin bada, bizipen horietan bere protagonista izan duen pertsona horrek antzemango du. Bai, baina arek bakarrik. Ark bakarrik. Eta arek ere eskubidea dauka, ondoko auzoko guztik ez jakitea bere historia zertan geratu. Hori da, hemen gertatzen da hori, ez? Anonimotasun hori dagoela artistengan, eta esfera publikoa eta esfera pribatua askoz ere markatuagoak eta separatuagoak daudela. Bai, ustez ez dugula inerrez barkatu ere egiten, ez? Nola bizateko bat sartzen daren ja beste baten esfera pribatu hortan kontu, ez? Nik uste dut, badugula honekin ere konplexu pixka bat. Gizarte batean bizi gara, euskal gizartea, edo, bakoitzak ikusiko du nor den eta zer den, eta norri izan nahi duen. Baina orokorrean gustatzen zaigu besteen bizitzez jakitea. Agian ez gara usartzen hori esatera. Ze aipatu den identifikazio prozesu hori, nolabait beraien bizitza arazo sozial bihurtzen den enean, ez? Eta plazara ateratzen den enean, gure hauetan dagoen enean, nolabaiteko eskubidea sentitzen dugu horretaz hitz egiteko ere, eta hemen Euskal Herrian, hau, ez dugu publikoki egiten. Era berean aurrekoan gaia aipatu zenuena, ez Spotifyko zerrendak eta azkenen gure ispilu ere badirela, ez? Karo, pixkat hemen ere antzeko zerbait gertatzen da, ez? Segun eta nola ari zaren edo, hor ja etiketa bat edo beste eramango duzulako, ez? Gaur lankide batek esan digu, orain ondoren entzuko duguna bestia, lor. Esan du, nire ez dira bezaroa. Eta geratu zaio lako aurpegitxo bat. Eta orduan zu hasten zara pentsatzen. Zer egon gote da aurpegitxo horren atzean, ez? Bizipenak, ez, azkenean zurera eramaten dituzu, kanta guzti horiek. Batez ere, esan dudan bezala, maitasun kontuak, desamodio kontuak, pertsona askoren bizitzetan egon dira. Bai, baina gero eraberean ere gertatzen da hitz batek zenbateko interpretazioak izan ditzazken. Aurreko batean, Igor Elortzak berak, nik interpretazio bat egin eta berak oso modu zuzenean esan zidan. Igualetan hori interpretazioa, edo akordatzen nahi naiz, ze Amaiseko Aiora Renteriak ere berdina esaten zuela. Ez zitzaiola gustatzen abestien zergaitia azaltzea, ze gero seguru zegoela, abesti hori oso gogoko zuen batek beste interpretazio bat eman ziola eta nik zertako zapuztu hau, ez? Orduan, egia da, behar bada artistak, ez? Artistek egiten duzuela intentzio hon batekin, eta gero guk beste bat harrapatzen dugula, ez? Bai, eta horren nire ustez oso interesgarria da, kanta bat publiko egiten denetik, nolabait ez dela soilik artistarena, baizik eta baita gizartearena ere. Hori da, orduan, norberak ematen dion interpretazioak balio du, artistak ematen dion esanahiak bezain beste. Eta naiz eta artistaren intentzioak eta entzularen interpretazio horiek horrek ez egin bat. Oso interesgarria da fenomeno hau, Euskal Herrian kanta askorekin gerratu izan da, mundu mailan ere. Lauteiatu pentsa. Lauteiatu, Espainiaken aitormena... Batzutan esan den duzu lauteiatu, eta gero letra, zuk gainera hortan aritzen zaren ez, letrak eta aztertzen, batzutan esan den duzu, letra bera... nun geratzen da, edo galdu xamarra nago letrarekin, ez? Eta, zu esan zuna hori ere norberak gero eman dizaioken olerkiak azkenan hori ere baduelako. Zuk olerkia ulertzeko modu bat edo metafora bat bide batetik eraman dezakezu eta beste bat, bestetik. Bai, horregatik esan dut ere hasieran, nola Shakiraren eta Miley Cyrusen kanta hauek naiz eta gai berbera jorratu oso mezu ezberdinak bidaltzen dituztela, bata metafora hutsa delako eta bestea oso esplizitua. Orduan... Ezkor ikusten zaitu denez, itxaropenaren kutsa zabalduko dugu itxaropenaren kaxa. Edo itxaropen apurtuena omentzen kaxa hura ere. Eta horre ere badoa ez da, azkenan maitasun historia bat normalen izaten delako itxaropen historia bat hasieran bintzat asko itxaropena, asko itxaro dugu historia hortaz, eta gero batzutan okertu eta izorratu egiten dena. Bai, eta kanta hau adibide dugu ere ez, nola badirudien benetako bizipen bat dagoen horren atzean, naiz eta ez jakin, eta seguruenik ez dugu inoiz jakingo. Eta ez dugu zertan jakin ez da, ez? Azkenean, eta zuk zeuk esan duzu hasieran, nola artista bakoitzak erabakitzen duen ze puntura arte ireki bere bizitza pribatua, eta
edo hor mantendu, ez? Oso ondo markatu bat eta bestea. Azkenean, musikak badu arrisku hori. Autore bezala, zure bizipenak, zure ideiak jasotzen bali maituzu kantetan, zure barne mundu hori zabaltzen ari zara. Hortaz, orain atrako bat egingo dizut eta aitzakia daukazu denbora bukatzen ari segura ez baduzuren. Baina, arian ere izango aldugu, desamodioari eta eskinitako kanturik, edo izango da? Bai. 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 Itxaron egin berra daukagunez. Bai, oraindik bai. Denbora daukagu deskudritzeko, ezta? Baina, bueno, bale, adi jarraituko dugu. Marina Landa, eskerrik asko. Eskerrik asko, Urko. Eta gure arteko historia ez da dia bukatu. Eta bukatzen bada publikoa izango da, zen mentxeteristan egingo dugu, baina estimatuta beti bezala, eta gaur 15 arte. Eta zuek badakizue, bihar itzuliko garela, beraz ordu arte txintxe bili, eta izan.